idazkaria eta bozera maila Euskal Legebiltzarrean, Kortajarena Andrea, egunon. Egunon. Askotan hitz egin dugulako, ia ze paper jokatu behar duen norberak, sarraski genozidio horri buruz, ez oraingo kontua eta ez urriaren 7 hartan piztu zena bakarrik. Uste duzu, hemendik urte batzuk barru ez, karrela damutuko, gaur-gaurkoz izaten ari garen jarreraz? Hasi baino leheno uste badiazu personaletik galdetu diazulako eta personala ere politikoa delako, onera etorri baino lehen semea utzi de selektibidadea egiten gau. Bera beste 17.000 ikaslekin batera, Euskal Herriko ikaslekin batera, egun hauetan nervioa jota dabil, lan asko egin dute, eta egia esan, orain azterketen maratoi honetan erakutsi behar dute bere gaitasuna 3 egunetan, 2 urtetan landutako guzti hori, eta dira nervio handiko egunak, etorkizuna maila handi batean zarantzan dute, eta mendik gure animoak bidaltzea. Eta bai personala politikoa da, esaten zenun bezala, eta esango nuke bizitzen ari garenak eskatzen duela refleksio politiko eta kolektibo bat, ez? Bizitzen ari gara genozidio izugarri bat, egunero ikusten ditugun irudiak, ze gainera parez pare jartzen dizkigute, ia minutu oro hango sarraskiak, eta uste dut nahikoa epelkerikin ari garela hori, uste dut daukan dimensioare kontutan eukita, uste oroar gizarte bezala epelkeria asko dagoela, bat eta ez ere instituzioengatik, eta uste dut aiatu dela momentua, aspaldi zela momentu hau, genozidio hau gogor salatzeko eta hartu behar diren neurriak hartzeko. Zemontatako neurriak, Mario Barretxenari zenbaki eguneratuak eskatzen genizkion, importazio da esportazio datuei dagozkenez, datu bat besterik ez da, benetako argazki zehatzaiak itea komplikatu izango litzakelako, eta zentzurretan gobernu bozera mailak bai esaten zuen desberdindu egin behar dela Israelgo gobernua eta Israel estatua bera. Nik uste dut momentu honek eskatzen duela kontundentziarekin Israel egiten ari dena gogor salatzea eta genozidio hori gelditu aldezaketen neurri guzti horiek aktibatzea inolako epelkeriari gabe. Bueno, Kortajarena Andrea, gaur fisikoki hemen, burua zentzu batean imaginatzen dut biharko pleno monografiko horretan izango duzuela, malekin ala izango zela. Eredu sozial eta ekonomikoaren inguruko bilkura izango delako, Euskal Herria Bildukala eskatuta. Ze espero duzu, batez ere, biharko pleno horretatik, ze gustatuko litzaioke koalizio abertzaleari argi geratzea? Gustatuko litzaidake aukera izatea gure eredu ekonomiko eta sozialari buruzko eztabaida serio, sakon eta oso bat eduki ahal izatea. Nire iduriko azken aldian, naizta danako onartzen dugun erronka handiak ditugula aurretik eta ikusten ari geran ziurgabetasun garaia handiak ditugula, ikusten ari geran nola herri askotan enpresak eta izten ari dira, ikusten dugu baita ere mundu mailan hartzen diren erabaki zoroek ziurgabetasun hori areagotu egiten dutela, eta ikusten dugu nola horrek baldintzatzen dituen herri honen eta herri honetan bizi diren herritarren bizi proiektuak aurrera eramateko gaitasunak. Esango nuke herri honetan gainera baditugula baldintza eta ezaugarri berezitu batzuk sozioekonomikoki, baina enago ziur beti hoiek aktibatzen ditugun behar deun neurrian, ez? Eta hau diot, nire irudiko denbora asko galdu degulako azken denbora guztionetan, industrian asko zentratuko da biharko monografikoa eta ez dugu politika industrialik izan azkeneko urte luze hauetan. Oraintsu izan dugu erreforma fiskal sakon bat adosteko aukera eta horre aukera galdu da eta lehen etxida nolabait horrelako ikutu fiskal bat egitea, eta gaur bertan uste dut etxe bizitzaren alorrean ere emergentzia habitazionalari aurre egiteko beste aukera bat galduko dugula, ez?
iruditzen zait, etzaiola behar den neurria hartzen ari gobernutik bizi dugun egoerari, improvisazio handia dagola, oso jarrera reaktiboak izaten direla, gobernu honek baduela nolabait iragarki asko egiteko beharra, baina iragarki horien azpian ez dagola nahikoa konsistentzia politikorik eta batez ere ez dagola nahikoa ariketa prospektiborik herri honek aurrera begira dituen erronka horien inguruan eta hartu behar diren neurrien inguruan, ez? Eta horri buruz hitz egite uste eztabaida ezinbestekoa dela, baina horrekin batera mai gainean jarri behar ditugula egon daitezken alternatibak eta guk arlo oso desberdineko proposamenak eramango ditugu bihar pleno horretara. Hori kontuan hartu behar dugulako, pleno horretan Euskal Herria Bildu bere proposamenak eta bere gai horren inguruko argazkia publiko egingo du, baina iniziatibak ere eramango dituzue. Zeintzuk, goikaldean zeintzuk kokatuko zenituzten garrantzitsuak, ondoren bozketa ere izango delako? Bai, hori da. Pleno monografikoak dira, niretzako, ni parlamentarismoaren oso frikia naiz, eta asko gustatzen zait parlamentarismoa, eta iruditzen zait badela instrumento bat pleno monografikoena oso potentea dena, ez? Aukera ematen du lasai hitz egiteko, eta aukera eskaintzen du baita ere proposamenak egin eta proposamen horiek adosteko, erdibidekoak bilatzeko, eta guk arlo desberdinetako proposamenak eramango ditugu, politika industrialari dagozkionak, eramango dugu deskarbonizazioa eta transizio energetikoa eta aldaketa klimatikoari aurre egiteko proposamenak, eramango ditugu baita ere gure gaitasun finantziorak aktibatzeko proposamenak, inteligentzia artifiziala, datu sistema, enpresa berri ereduen inguruko proposamenak, zerbitzu publikoen inguruko proposamenak ere emango ditugu, ze eragileekin egindako ronda horretatik datoz bihar aurkeztuko ditugun proposamen horietako asko, eta horietan ikusi da nola gure empleabilidadean, gure eredu ekonomikoan ere baldintzatzaile handi bat bilakatzen dena etxe bizitza, eta horren inguruko proposamenak ere izango dira, eta oro har proposamen asko daude, niretzako importantea da adibidez hor aurkeztuko dugun etxe bizitza soziala sustatzeko funtsa, garrantzitsua da baita ere gure gaitasun finantziora aktibatzeko aurkezten dugun Euskal Finantziazio Banku hori, garrantzitsua da baita ere eztabaidak oso epe motzekoak direlako planteatzen den organo prospektibo publiko hori, edo ikerketa eta garapenerako organo publiko hori, adimen inteligentearen inguruan planteatzen diren hainbat proposamen, edo beida, adibidez, EAEko jangela publikoetan 1.000 menu egunero eman alizateko bertako produktuekin, kalitatezko produktuekin, 1.000 menu emateko proposamen hori, ez? Asko dira. Bai, hori behar izun da, inorke lankidere Matilda burbiltzea tokatuko zaiolako, izango delako, kontatu. Izan duzu aukerarik, dagoeneko, proposamen horiek beste talde parlamentarioekin partekatzeko, gutxi gora bera behintzate bihar bozketa horietara ez egoteko, zigortuak aurrera ezateratzeko? Bai, egia esango gure proposamenak helarazi dizkiegu taldei, eta bai, proposamen horien inguruan hitz egiteko aukera izango dugu, segurazki gaur bihar artean, zegero plenoa eten egiten da, eta oso denbora txikia dago negoziaketa horiek egiteko, eta saiatuko bera, aurretik eman beharreko elkarrizketa horiek guztiak egiten, ez? Ze sensazio sortu ditu, inbertsio banku publiko bat sortzearenak, hori izan delako ez da, aurrekari ez ezagutu ditugun proposamenetatik, arretak gehien piztu duena medioan artean. Ez dugu jaso feedbackik, baina uste dut, bagaudela momentu batean, gure gaitasun finantzieroak aktibatu egin behar ditugun, ez? Erronka potoloak ditugu aurretik, eta baliabideak edukitze hori ere, bada importantea den elementuetako bat. Baina oraindik ez dugu jaso horren inguruko feedbackik. Azkenean, gure proposamena nola bai da, Euskal Finantzientz Instituto hori berritzea, hartolatzea eta erronka berri hauetara egokitu alizatzea. Akordio horietara nor hurbildu baitekeen? Susmorik badaukazue? Bueno, momentuz ez dugu horrelako kontakturik izan, ikusiko dugu zein den jarrera, eta espero duguna da, tamainako eztabaida eman ahal izatea, alturako eztabaida bate eman ahal izatea, eta ulertzea, denbora guztia honetan esan dugun gauza bat, ez?
guzti honetan egia da ziurgabetasuna fenomeno global bat dela eta guk guretik ez ditugula konponduko munduko gauza guztiak, baina guk guretik eta gure eskutan ditugun erramienta horiekin eta batez ere etorkizuna ondo planifikatuta eta ondo antolatuta eta nolabait eskala instituzional guztia lehentasun batzuen bueltan kokatuta, aukera izango genuke, lehen esan dugun horretan, gure baliabide sozioekonomiko horien potentzial guztia aktibatzea. Eta espero dut perspektiba horretatik heltzea eztabaida honi eta ez, azken aldian ikuste hori dugun jarrera horrekin, gobernua sostengatzen duten taldeeko oposizioaren oposizio lanetan egitea. Uste eta aukera polita dela eztabaidarako, ideak elkartrukatzeko eta ide horretatik aldanean behintzat akordioak erdiesteko. Titular bat eman didazue gaur agendari tirakako izandakoen agerraldi bati buruz, Andueza eta Estebanek elkarrekin etxebizitzari lotuta hainbat larrialdi neurriren inguruko erabakiak publiko egingo dituztelako, aukera galdu bat. Itxaropenik ere ez, gaur 11etan aurkeztu lezaketen ari buruz? Ikusiko dugu, egia esan, puesta en estena ere nahiko berezia da, ez? Ez da ohikoa. Ez da ohikoa horrelako proposamen bat bi alderditako buruzagiek aurkeztea legebiltzarrean. Eskerrak Andueza dagoen, bera parlamentaria da, baina Aitor Esteban ez da, zailtasunak izango lituzke prensaretoa erabiltzeko, baina, nik uste dut batzutan ez, indar erakustaldiak egin nahi direnean erakusten direla ahuldade handienak, ez? Eta nik uste dut etxe bizitza politikak direla gobernu honen funtzionatzeko eta denaren oso eredu paradigmatikoa, ez? Desadostasunak oso agerikoak dira, etxe bizitzan beste arlo batzutan bezala, baina bereziki etxe bizitzan oinarrizko desadostasunak dituzte etxe bizitzaren auziari emergentzia habitazionalari nola eusteko alegin horretan, eta ez dakit adibidez, desberdintasun horietan ikusita horrelako erakustaldi bat egin nahi dela, nolait irudikatuz badatorrela adostasun handi bat, ez dakit gaur argituko diguten adibidez Madrideko etxe bizitza legearen inguruko elegitea kenduko duen Jaurlaritzak, ze batetik dugu sailburu bat etxe bizitza legearen aplikazio hori aldarrikatzen, eta bestetik dugu gobernu bat etxe bizitza lege horri elegitea sartu diona, eta daukagu baita ere gobernu bat aldarrikatzen prezioen kontrola egin behar dela, eta era berean alderdi bertsuak berdinak dauden gobernuetan prezioen indize hori ez da etortzen, eta izugarrizko atzerapenarekin dator eta blokeo bat dago, ez? Beraz, ez dakigu zera aurkeztuko den, baina uste dut aurkeztuko den hori baldintzatua dagola bi sozioen arteko desadostasun horietatik, herri honetako muga politika publiko eta muga bat suposatzen dutela, eta gero aurretik ere esan dugu, ez? Oraingoz lege erreforma horren bueltan jakin duguna da, planteatzen dena da erreserbatutako alokairu etxe bizitza babesturako erreserba hori murriztearena. Eta egia esan guretzako hori da akats historiko bat, izugarrizko atzerapen historikoa suposatuko luke. Ez zaigu esplikatu zergatik 20 urtetan aplikatu den erreserba hori orain aldatu behar den, esan den bakarra da, promoterek ez dutela nahikoa irabazten, eta uste dut bizi dugun emergentzia habitazional horretan, egin behar den bidea dala etxe bizitza politika publikoena. Prezioen kontrola ekarriko duena, merkatuan esku hartze benetako bat planteatuko duena, eta alokairu sozialerako sustapen hori ekarriko duena, ez? Eta ikuspegi horretatik iragarri den, eta adi entzungo dugu esaten duten, ze detaile ez dugu ezagutzen, baina orain arte iragarri dena behintzat, iruditzen zaigu kontrako bidean kokatzen dana, ez? Kokatzen dela berriz ere, merkatuari espazio gehiago baliatze hortan, eta azken finean gobernuan dauden bi talde hauek 40 urte damakite erabatean edo bestean herri honen zati hau gobernatzen, eta 40 urte horietako etxe bizitza politiken edo egin ez diren etxe bizitza politiko horien ondorioak bizitzen ari gara. Orain ez, eta dago merkatu deskontrolatu bat, 85.000 persona ditugu etxe biden izena eman da, emantzipazio tasa baxuena dugu Europan, beraz uste dut badala garaia beste bide bat hasteko, eta alternatiba dago, eta guk hori alternatiba hori jarriko dugu,
urrutira gabe bihar pleno monografikoan. Bueno, ala ere duela urtebete herritarrek erabakitako gobernua dago indarrean, urtebete horretara urbiltzen ari da Pradalesen exekutiboa, behin baino gehiagotan aipatu bidazu, koalizio gobernu horretan kolore desberdineko ordezkariek izandako tirabira hori, zuek zuen postutik nola ari zarete ikusten, zegia da gaiak ere pilatu egin zaizkigula, ez da, eta desadostasun horiek izatea koalizio gobernu batean ikuste edo normaltzat ematen duela, baina esfera publikora modu horretan salto egin izan da kaso, ari garena, nola ikusten duzuzuk? Nik ikusten detena da, eta legebiltzarrean ere trasladatu nuen, ez? Esan, bi alderdi desberdinen arteko gobernu koalizio batek desberdintasunak eukitzea, izan daiteke normala, ez? Gertatzen dena da, kasu honetan, da desberdintasun horiek oso sustantzialak direla, oso agerikoak direla, eta gainera gai estrategikoetan ematen direla, ez? Eta esango nuke gainera, desberdintasun horiek arazo bat direla, segura asko, momentu askotan, baina momentu honetan ikusten ari gerana dela, herri honetan egon daitezken politika publikoen baldintzatzaile eta mugatzaile direla, ez? Zerbait aldatu dela uste duzu? Esango nuke, gobernu hau sortzen da adostasun bakar batetik, eta da gobernuan mantentzea. Eta horretatik abiatuta, desadostasunak oso agerikoak dira, eta gainera orain are publikoagoak dira, ez? Eta hori, egia esan gero esaten, liskarra sortzen da, hurrengo egunean esaten zaigu liskar hori bukatzen dela, nik uste argi geratzen dela liskar horiek ez direla amaitzen ez parazetamolarekin, eta liskar horiek ez direla bukatzen, liskar horiek bukatu direla esatearekin. Hemen desadostasun horiek sakonekoak dira, eta sakonekoak direnean gero norabidea markatzerakoan ere baldintzatzaile gertatzen dira. Eta hori politika publikoen baldintzatzaile danean, herri honen etorkizuna hipotekatzen dutenean, uste dut oso larria dela eta oso kontuan hartzekoa dela. Eta gero, egitan, eta sartuko naiz igual urraunditan, baino esango nuke baita ere, egun hauetako desadostasun horiek edo junetorri horiek ere erakutsi dutela gizonkeria asko dagoela euskal politika gintzan. Zergatik? Egiteko moduak ere erakusten dutelako hori, ez? Batzutan, kontutan hartu behar da ze gaietaz ari geran, ordezkari politikoa garela, guk esaten ditugun eta planteatzen ditugun gaiek ondorio batzuk dituztela eta pertzepzio batzuk sortzen dituztela herritarren artean, eta esango nuke horretan, sosegua mantendu behar dela, ulertu behar dela ze momentuari den bizitzen eta ze herri hau eta ze arduratik ari geran, gai batzutan elkarbizitza dagoela jokoan, gai batzutan herri honen eta bere herritarren bizitza proiektuak aurrera eramatea dagoela jokoan, eta hor alderdikeri horiek edo norgehiagoka horiek agerian usten dutela gizonkeri horiek ez dutela gehiegi laguntzen. Eta zure alderdian ez dago gizonkeriarik? Nik uste dut matxismoak zeharkatzen duela gizarte guztia eta oroar ematen direla, baina uste dut leku batzutan eta espazio batzutan gizonkeri horiek agerikoagoak direla. Demorazio joten ari nez, eta gai batzuk gelditzen zaizkite, Kortajarena Andrea, hortaz da, apur bat laburtxea gonatzuta eskertuko nizuke. Besteak beste, lehendakariaren balorazioa zari ginen urtebete delako Pradalesek kargua hartu zuenetik. Ze harreman daukazue gaur-gaurkoz, eta orain arte hitz egiten ari ginen, tirabira horiek baldintzatu dute urte honen balorazioa EH Bildurentzat? Nik uste dut, hau izan dela urte bat, batez ere iragarpena asko izan dituena, baino sustantzia gutxi izan duena, ez? Ikusitu iragarpen asko, egon du da behar handi bat, ez? Iragarpen horiek egiteko, segura asko, oinarrian, sustantzia hondirik edo oinarri sendorik ez duen gobernu baten hasiera ematen zuelako, eta ematen du hemen gaur hasia dela gobernu hori, baina gogoratu behar du
gaur gobernuan dauden alderdi horiek urteak damazkitela elkarrekin gobernatzen, eta jaso dituzten orain sailburu diren horiek jaso dituzten karterak, lehendik beren alderdi bereko kideengatik jaso dituztela, eta oraindik ikusten ari gera oso mantxo ari dela egoerei aurre egiten, ez? Oraindik ez dugu plan industrialik, adibidez, esate baterako, eta oro har ikusten ari gera etxe bizitza arloan ere, ez? Urtebete da makigu gobernuan, alderdi sozialista zegoen orain arte gobernuan, alderdi sozialistak EAJarekin gobernatzen zuen, eta orain gaur iragarriko da neurri urgenten pakete bat, ez? Hombre, usteet, egoerari neurria hartu ezinik ari dela, eta erlazioa badago, eta, normaltasun batean. Aldaketarik sumatu duzu, Ortuzarretik Estebanera? Nik egia esan, ez dute oraindik hartu manik izan Aitor Estebanekin, esan behar dut, eta Ortuzarrekin ere, gutxi izan nuen, egia esan, ez dut horren inguran hitzekiteko aukerari. Desadostasun, osasun gintzaren gaineko itun hori azken txampan sartu da, gaurko azken aurreko bilera da, eta helburuak betezkero behintzat hilabete bukerarako ikusiko genuke, akordio zabal horren argazkia zenbaterainokoa izango den. EH Bildu, printzipioz behintzat, bide horretan jarraitzen du, ez da? Zuen inguruko iturrik ere baiestatzen zuten akordio oraindik posible ikusten dela gai garrantzitsu askotan. Nik uste orain ikusi behar daina da zer den gobernuak benetan itun honekin egin nahi duena. Eta zein dan benetan gobernu honek osasun sistema publikoarekin duen konpromisoa, ze hori ikusi behar da momentu honetan, ez? Guk argi esan genuen zertara gindua zen itun horretara, hasieratik esan genuen osasun sistema publikoa indartzeko eta berriz ere zutik jartzeko espazio guztitan konprometituko ginela, lanean arituko ginela, eta hala aritu gera, eta orain behar dena egon da, sistema publiko horren aldeko dekantazio argi bat. Nik uste dut, momentuan ez dela ezer gehiago kabitzen. Orain ezin da ambiguedaderik planteatu, gobernuan dauden taldeak konpromiso batekin aurkeztu ziren hauteskundetara, osasun sistema publikoan zeuden arazoa konpontzearena, eta hori pasatzen da, eta ikusi dugu gainera, nola diagnostikotik gainuntzeko itun honek izan dituna talde ezberdinetan, ikusi dugu nola privatizazioen kontuak zeharkatu duen kontu bat izan den, eta gainberaren epizentroan dagoen kontu horietako gai horietako baden. Beraz, momentu honetan ezinbesteko dena da argitzea, zintzotasunez eta gardontasunez osasun sistema publiko horren aldeko dekantazio argi bat egongo den edo ez. Ondoriozatzen dut, paper hori aurrean, oraindik gauzak gelditzen dira definitzeko, baina sinadurarako behintzat EH Bildu poligraforen tapa itxita daukala. Nik uste egin behar dena da argitu zein den osasun sistemaren inguruan egin nahi den planteamendua. Zen nahi du egin gobernuak honekin. Zen ere idudiko ematen du momentu batzutan ituna bera bilakatzen dela helburu. Eta guk argi esan dugu aurretik ere, itun honek ez duela ezer soluzionatuko. Itun honek ezartzen dituen oinarriak implementaziotik, eta politika publikoek onera ekarri gaituzten gainbera hori irauliko duten politiketatik etorriko dela osasun sistema publikoaren zutik jartze hori, ez? Eta hori ezinbestean dator osasun sistema publikoaren aldeko dekantazio argi batetik. Epelkeriak ez dute balio momentu honetan, eta olako ambiguedade kalkulaturik ere ez. Alberto Martínezek esaten zuenean, mailan eserita dauden batzuk, edo zein akordio lortze hutsak panikoa sentiarazten diela, uste duzu, EH Bildu zari zela? Ez dakit zeinengatik ari zen sailburua, naiz beraren buruan sartzen, baino momentu honetan gobernuak eta gobernua sostengatzen duten taldek argitu behar dute, zintzotasunez zer den itunarekin egin behar dutena. Eta uste dut, gainera, itun honen bueltan sortu dela herritarren artean olako espektatiba bat, ez? Sortu zela horrelako konfiantza bat, ez? Ze gentozen osasunean arazo bat ez genuela ez onartzetik, onartu zen azkenean arazo hori zegoela, diagnostiko bat egin zen, kostata hilatu ginen baita ere adostasun horretara, baina adostasun horretan ere privatizazioen kontu hori agertzen zen elementu zentraletako bat bezala, eta nik uste herritarrek oso era argian azaldu zutela
osasun sistema publiko bat defendatzen dutela. Eta guk oso argi dugu hori, eta uste gainera oinarrizko akordio bat izan beharreko litzakela hori ez, herri honetan ezin da osasuna bezalako gai garrantzitsu batekin, eskubide garrantzitsu batekin negozio egin. Eta horren inguruko argitasuna eta gardentasuna behar da momentu honetan. Amaitzeko adierazpen batzu buruz ere galdetu nahi dizut, Michel Lakuntza gaur izendatuko dute berriz ere ELA sindikatuko idazkari nagusi, eta zuzenean Euskal Herria Bilduri buruz aritu da, eta berak esan bezala esango dut, alternatiba eraldatzaile izateari uko egin diola koalizio abertzaleak, eta gizartea desmobilizatu egiten du. Bueno, nik ez dut ohiturarik beste zer egin behar duten esateko, ez da bestearen jarduna kalifikatzeko, nik oso argi dakatena da zertan ari den Euskal Herria Bildu, nola ari den momentu hau irakurtzen, nola ari den irakurtzen herri honek behar dituen eraldaketa estrategikoak, eta nola ipar estrategiko hori galdu gabe ulertzen ari geran momentuan aukera guztiak baliatu behar ditugula, ezinbesteko diren eta tamaina handiko eraldaketak ekarriko dituzten akordioak erdiesteko, eta asko dira horretarako anbituak, izan gutxieneko soldata, izan zaintzetatik irabazi asmoa ateratzearena, izan gutxieneko pentsioak hemen erabakitzearen inguruko adostasunak, asko dira, eta gu horretan zentratuta gaude. Partekatzen duzuela ere, Lakuntzak egindako analisi hori, ELA sindikatuak lortu dituela hitzarmen garrantzitsuenak, sindikatu merke eta garestien arteko bereizketa hori, edo konfrontazio estrategia hori berrestea, greba gehiago eta gogorragoak behar direla lan hitzarmen hobeak lortzeko, tortxe haugago atarian, ez da, lau sindikatuarekiko eta hezkuntza publikoan sinatu zuten akordio horrekiko izandako hitz sorta gogorrak. Nik uste dut hemen eragile guztiek elkar ezagutzen dugula, aspaldi gaudela herri honetan lanean, eta bakoitzak eskubide osoz egiten ditula nahi dituen balorazioak, guk beti errespeto askoz entzuten dugu eragileek esan beharrekoa, eta saiatzen gera gainuntzeko eragileek planteatzen dituzten estrategia horiek errespetatzen eta batez ere ez iraintzen. Nerea Kortajarena, eskerrik asko egunen izateagatik. Oso, no, mila esker zuei. Eguneko